Ez, bera, legea berdina da guztientzat, eta RGI delako horren hartzaileek bete behar batzuk dituzte, eta bete behar horiek betetzen ez baldin badituzte, RGIak kendu egiten zaie, guk horren egiaztapena badaukagu, kasu asko heltzen zaizkigulako. Beraz, ez da errenta unibertsal bat, alegia, inolako mugarik gabe, inolako baldintzarik gabe, jendeak jasotzen duen laguntza bat, ez da hori. Bete behar batzuk daude, esan bezala, eta horiek bete ezean laguntza hori ez dago. Bai? Beraz, gaur egun laguntza hori jasotzen den guztiek, bete behar horiek betetzen dituzte, eta laguntza jaso behar dute, horretarako eskubida dutelako. Kontua da, badagoela erronka oso importante badaukaguna, eta da lana. Alegia, egoera horretan daudenei lana erraztu beharko litzaieke, eta horretarako lanbide gainera formazio ikastaro batzuk antolatzen ditu, eta helburua da RGIren hartzaile direnak lan egiteko moduan daudenak, zeran eta badaude jubilatu asko ere hartzaile direnak. Bueno, lan egiteko moduan daudenak lana dute helburu, lan egitea dute helburu. Eta horretarako medio guztiak jarri behar dira, baina gaur egun lan merkatua dagoen bezala dago. Eta hain zuzen ere horregatik diot erronka importantena dela hain zuzen ere Euskadin bizi garen guztiontzat lana erraztea, lana albidetzea, besteak beste eskubide badelako, eta gainera horrek mesede ingo liokelako laguntza hartzaile diren guztiei, azken batean guztien helburu behar duelako izan lan egitea, eta lana da gainera gizarte inklusiorako dagoen biderik onena. Beraz, ez dezagun hori ahaztu, alegia, RGI jasotzen duten guztiek bete behar batzu dituztela bat, eta bi, helburu dutela, eta horregatik hain zuzen ere kudeatzen du laguntza lanbidek, lan egitea dute helburu, eta horretarako baldintzak eta erraztasunak eman behar dira noski, baina, esan bezala, gaur egungo egoera larria da, guztiotak egun bezala, baina horregatik diot erronka importantena dela RGIren hartzaile direnentzat, eta baita langabezi egoeran doden guztientzat, eta bereziki gazteentzat lana aurkitzea, lana erraztea, lana bideratzea, eta hori administrazio publiko guztiek daukaten erantzukizuna da.